Kaixo, Asel Luzarraga idazlan duzue, eta gaur Maltusen zinegona eleberria aurkeztu dut. Eleberri hontan 2222. urtera egingo dugu bidaia, etorkizun itxura batean utopiko batera, baina gizarte horren arrakaletan ikusiko dugunez, agian gehiago deko distopikotik, utopikotik baino. Eta hor topatuko dugu Maltuz. Justu gizarte horren arrakala horrekaz oso gustura ez dabilena, eta hori dana aldatzeko plan bat dekona. Eta Maltuzen bitartez, hainbat hausnarketa ikusiko dugu, bai denboraren, adinaren, generoaren, boterearen inguruan. Eta espero dut, bidaia artegagarri eta aldi berean gustagarria egitea.